Ederki ba. Arratsaldeon. Guztioi eta bihotzez mila esker poetika izeneko jardunaldietan bigarrena izango dugun emanaldira etortzeagatik edota ekitaldia internet bidez jarraitzeagatik. Gaurko hiru protagonista bereziei nire eskerona eman nahi diet ere. Hiru izan ohi dira. Gonbidatuak oholtza gainera. Hala egin dugu edizio guztietan eta hiru esparrutan hala egintzen garelako. Musikaren alorrean, literatura kritikaren ekarpenean eta jakina poesia errezitaldiaren esparruan. Alor horiek bateragarriak ez ezik osagarriak dira ezinbestean eta aurrean dugune ekitaldiak hiru errealitate horien lana eskatzen du. Lan horrek gure helburu orokorra indartzen du eta helburu hori lortzeko oinarriak ezartzen ditu. Poesia garaikidea, poeten langintzaren gaineko adituen begirada kritikoa eta arte musika liburuen eta eskolen mugetatik zabaldu eta haiei babes soziala ematea. Hiru iturri horietatik datorren sorkuntza librea, irekia eta konprometitua gure kulturaren parte egitea, pentsamendu poetikoa, poetaren hitza eta lirika poesiaduna inoiz amaitzen ez den bizitza osoko irakaspenean txertatzea, eguneroko bizimoduan sartzea. Gure sortzaileen berri jakitea esperientzia bizitik, haiei entzuteko beharra sortzea, konturatu gaitezela zein plazer eskutatzen den entzunaldi hauetan. Tira ba, gaur arratsaldean ahalegin horretan laguntzeko aipatu bezala hiru gonbidatu berezi ditugu gurekin. Juan Ramon Makuso, irakaslea, filosofoa eta poeta, Maite López Laseras, idazlea, poeta, itzultzailea eta irakaslea, eta nire azkona arpista edo arpa jotzailea, musikeneko ikaslea, azkenengo ikasturtean, eta Pasaian musika irakaslea. Aragi Osto, bere poema bilduma berriaren aurkezpena prentsaurrean joan den astean, aste eta erdin, egin zuen Juan Ramon Makusok, Balea Zuri argitaletxeak argitaratu liburu berria. Beraz, garrantzia eta poza gaur bikoitzak dira niretzat. Poeta eta lagunaren sortzen jarraitzeko gogoa ospatzeko eta laguna eta poetaren azken liburua aurkezteko aukera dudalako. Eta liburu horretako poemak jendaurrean, lehen aldiz gaur eta hemen irakurriko dituelako. Beraz, osotasunean egun seinalatua da gaurkoa. Eta poesiaren baitako festa hau biribiltzeko, errezitaldiaren aurretik, iaz, Saforen poema guztiak euskarara itzuli zituen Maite López Laseras idazle Azkoitierraren Makusori buruzko azalpen argigarriak entzuteko parada izango dugu, atariko aintzin solasa gisa, lehen ere aipatu dugu, Makusok eta biok aurkikuntza zoriontsua izan dela guretzat, Maite López Laseras, non nahi literaturarentzat, eta ondoren saioan zehar nire azkonak arparen gezi zoragarriekin zulatuko dizkigu bihotzak. Nirea Donostiarra da eta lehen aritu gehaizketan eta gutxi dira arpa ikasten eta jotzen dabiltzan musikariak Euskal Herrian 4 bat edo ipatu ditugu lehen gehiago ez, orduan gauza aparta da gaur hemen arpa izatea eta bea ere gurekin bere maixutasun guztia konpartitu ahal izatea bai.
Nereak honako pieza hauek interpretatuko ditu. Pieza sinfonikoa, Renerena, Tombo elegia modukoa Gueixena, Glinkaren Nocturnoa eta Rabelen pieza edo fragmento solte batzuk besteak beste. Honako 3 pertsona hauek ekitaldi berean ikusi eta entzun ahal izatea opari handia da benetan. Zuen gozamena izan dadila udazken egun zoragarri honen parekoa eta piztu dadila mila hostoen erorketa isila poesiaren, musikaren eta euskararen lur hartu berrituan. Gure esker onarekin, Maite, zurea da hitza. Etortzearren. Nora eza. Ustezko bideak urak eraikitzen ditu. Hostoak haizearen bideak zeharkatzen ditu. Maitasunaren beroak suak urtzen ditu. Gizakiaren bidaiak lurrak estaltzen ditu. Bizitzeak hil egiten du. Juan Ramon Makuso. Poeta eta filosofoa. Sortzaile eta jakituriaren maitale. Pentsamendua eta poesia biak ala biak eskutik helduta, hitzaren hatz luzeen bitartez txirikordatuta, bizitza, hitza bizirik mantentzea delako. Hasieran hitza zegoela aldarrikatzen dute filosofia erlijiotzat eta poesia jainkotzat duten etengabeko gogoetaren artisauaren bertso lerro guinduek, olatuek itsasertza besarkatzean nola. Hitzak geziak dira, Kupidorenak bezalatsu, punta aurrekarakoak zein berunezkoak daude, eta haietatik jasotzen du poetak bizitza, errealitatearen aterako giltzak. Hausnarketaren hastapenaren agari lotuta egiten du bizitzaren bidean aurrera. Ibilbide aurrezkoa izan ezarren, sirenen kantuak entzun, baina tentaldian erori gabe tinko. Galderez betetako ontzian, erantzunei heldu gabe. Itsasoaren zaplastekoak gaziak izan arren. Irmo, itaunak behar dituenak berau izateko. Galderak ez baitu geltokirik. Bizitza ez dago itakan, itsasoan bertan baino. Gorputza eta arima, hostoa eta sustraia, hutsa eta infinitua. Mitorik gabeko arrazoiketarik ez dago Makusoren olerki labur bezain sakonetan. Mitosetik logoserako urratsik ez da ageri, bidea bera baizik. Pausoa ibilbidea bera delako. Orainean askatzen da erromesaldia, gaurkoan errotzen den oinkada barea, haren poemen konpas berean. Hemen eta orain, ik et nunc Zizeronen hitzetan. Axularren esanarekin bat etorriz, bizitzaren ardatz kronologikoan atzera aurrerarik gabe erdian kokatzen du izatearen mugarria. Ez iraganean, ez da etorkizunean ere, orainaldian baizik. Platonen aitzuloaren alegoriaren taupadak entzun daitezke bestalde, gure poetaren bertsoen atze oialean. Mundu sentikorra eta mundu ulergarriaren izateak batzen ditu. Zentzumena eta ezaguera baitira, poemak margotzeko erabiltzen dituen paletako bi kolore nagusi.
Mundura etortzeaz bat, ibilean bidea egiten ari garela gogorarazten du hasieratik Makusoren poesiak. Heriotza dela abiapuntu. Haren poemak in itinere munduratutako halabear metafisikoak. Gizakia aldiz sortzearen emaitza. Delfosko orakuluraino bidaiatzen du norbere burua ezagutzea atzeman ezina dela jabetzeko, eta Platonek Sokratesi buruz esandakoaz gertuago, asko dakien horrek ez du bere burua ezagutzen, dio Makusok. Ezagutza absolutua gizakioi ez dagokigulako, gure antzekoak dira. Etengabeko bilaketan datza hortaz, einik handienean, poeta honen poemen funtsa. Atzoko galderak, gaurkoak ere badirela, du gogora ekartzen. Carpe diemaren ikurrina astinduz, biharko fantasiak utzi eta orainean bustitzeko aleginetan. Simone Weil, pentsalari frantsesaren hitzen arrastoa ere, nabarmena da gure poetaren lerroetan. Adiskidetasuna naturaz gaindiko oreka dela diolako lehenengoak, aurkakoen batasuna biek. Kezka existentzialez gain, lurrekoak ere poetaren begietan daude, une oro. Marxen Kapitala esaterako, alemaniar filosofoarekin bat eginez, dirua jainkotzat duen gizartea kritikatzerakoan. Jaio, lana egin eta hil. Denbora, izan ere, kapitalaren eskutik eraiki zaigulako. Greziako polisa gogora ekarriz, oroimenean gordeta duen hiriaren eraldatzea deitoratzen du. Xavier Lizardiren bertso batetik jasotako hiri gorazarre poesia liburuan. Kale zaratatsuetako isiltasuna, gizakion arteko inkomunikazioa, etorkinak edo dirurik ez duenaren babesgabetasuna dira besteak beste poetaren kezka nagusiak. Gizakia da hiriaren oztopo, dio Makusok, Wittgensteinen etika eta estetika behin eta berriz gogoratuz, kolorerik gabe biluzik baitira formak. Heriotza aitzitik, lehen begiratuan dirudienaz urrun, gai erabat lurtarra da Makusoren olerkietan. Estoikoen modura, bizitzaren ieskortasuna onartzen du. Hilko garela gogoratzeak, bizirik gaudela esan nahi duelako. Untzak, ibilbidean, heriotza du amets. Poetak, gauero, irriz jasotzen du Morfeoren bizita. Untzaren ibilbidea, poetaren hil bidea da. Pabeseren hitzen arrastoli katsu bezain distiratsua nabari da Makusoren bertsolerroetan. Italiar poetarekin bat baitator, heriotzak ororentzat duela begirada gomutaraztean. Hiltzea, bakarka egiten dugun ekintza den gizara, bakardadearen aipua oso ohikoa da Joperren margolanekin erka daitezkeen olerki koloretsuetan. Jende zinguraturik egon arren, bakarrik dagoela sentitzen duelako hainbatetan poeta pentsalariak, odolak ura garbitzen duen heinean. Moneten tren geltoki lauzotuen tankerako irudiak sarritan dakarzki gogora bakartasunaren ezurdura poemetan margotzeko. Zeruko izarrak ere ez daude bakarrik, baina bakoitza bat da. Baieztatzen du oraina galdua deituriko solasaldi platonikoan, poesiazko filosofian. Poesia baita haren babesa. Poesia bere mundu. Poesia Joan Margaritek zioen moduan miserikordia etxea. Txilidak eskulturarekin haizea orraztu zuen moduan. Makusok
hitzekin ferekatzen ditu gizakiaren betiereko kezkarik orokorrenak zein banakoen sentimendurik barrenekoenak. Bizitza ibaiko urri eskorrarekin parekatzen du, hainkideko zaion udazkeneko ostourrekararen zehazka likidoaren bidaiarekin, gizakion kontzientzia biluzia agerian utziz. Haizeak putz egindako orbelak, haragi gorria iraunkorra dela erakusten duelarik. Egia bilatzeko akaso, bakarrik egotea ezinbestekotzat jotzen du filosofoak. Begiak egia nahi ez eta iritzia baitu erditzen. Heidegger alemaniar filosofaren zantzuak ageri dira alezeia edo egiaren bilaketa etzian. Egia behin-behinekoa dela dio Popperrek, eta Makuso ados ageri da zauri eder horrekin. Txantxangorriak ordea, bazekien, eta inori ez zion kantatu. Egiaren bidea gezurra dela. Eta gezur guztien gainetik, maitasuna. Guztiok, bakardadea maitasunarekin ordezkatu nahi dugula adierazten du poetak. Maitasuna errazegi esaten dugula hauendatzen, ura azaldu beharrean. Kandelaren garra nola, haizeak itzaltzen badu, etzen maitasuna. Hala dio berak. Halere, amodioa da, gizakion arteko lokarria, gizariaren aria. Zu eta ni, elkartu edo bananduko gaituen, moiren patuzko erabaki mea. Maitasuna, amairik gabeko opera. Bizitza, opari bat. Eskerrik asko. Bueno, arratsalde on. Eta, bueno,
topikoa da, baina Maitek itzi gabe, utzi nauzu, Haze ibilbidea egin duzun nire poesiaren hildotik eta baita ere nire pentsamenduetatik. Bueno, eskerrik asko Jose Luis Padroni poetika bezalako ekitaldiak antolatzeagatik eta gonbidatzeagatik hemen egotera, eta nire azkeneko liburua Haragi Hosto hemen lehenengo aldia da, aurrez aurre, aurkeztuko dudala, prentsaurrekotik kanpo, prentsaurrekoan besterik gabe izan zen, albistea eta barbino gaur ja poemak kalean jada ez dira neriak, eta horregatik plazer bat zuekin konpartitzea. Haragi Hostok 3 atal ditu, eta hasiko naiz lehenengo atalaren poemak irakurtzen. Oinazia ari batean bildu. Denbora oro beti presente badago, denbora oro da irredimiblea. Thomas Elioten aipua. Zelulak beste bat izan nahi du. Urrepeletan eraiki etorkizuneko bizitza. Odolarekin bat egin. Larrua zalarekin jolastu eta beste begirada bat urratu. Irriminez, oroitzen, Espainetan lokartzeko. Bihar ezin hartu neguko itzal bero grisa. Zure eskuen lastana indar berrituko da, musikaz jantzia. Ezin sentimenduak esan, arnazaren atxa, bihotzaren taupada argitzen den aldian, ibilbideari lotzen zaio. Urrats pausatua goizean, garrasiarekin batera. Neuronek bizi abiatu dute beren lasterketa. Ez dago zango trabarik. Berehala konturatu naiz mapa honetan ezin dela akatsik egin, eta eginez gero ez dago errepikapenik. Bizitzaren eguzkia ez da itxotzen malkoaren bidean. Malkoak badu bere esanahia oinazearen unean, eta zauria hor dago. Baina ezabatzen da urrengo unetik aurrera. Bizitzak ez duelako bidea gelditzen. Begiak, hasieran, lausotu egiten dira, irribarrea ukitu bitartean, eta Espainiak bero uzten du masaila, goizeko hotzaren agurrean. Lehen minutuetan munduaren begiak ditut zo. Ene begira da, une honetan ezinezkoa egiten zait, beltza da. Baina entzumenaren deia lagungarritzat dut munduan. Mailu bat dantzat ari zait bihotzean, jela ez da urtzen begiradarekin. Areagotu eginda haren gogortasuna. Ez daki zer hormetan zintzilikatuko den bizitza, eta hala eta guztiz ere, bidea egin behar arratsean. Eguneroko gaua dut beti ene amaieraren erdigune, eta goizaldea ametsaren errealitate. Gure bizitzaren espazioa heriotzaren denboran agortzen da.
ez duzu eskuan bizitzaren botoia, baina bizitza zeure esku dago. Eskatu ez duzun opari bat da, begien aurrean, hor, airean, itxoiten, maitasun eskaera bat balitz bezala. Eta zuk, egunero baietz diozu, begiak itxi orduko, beste eguzki bat esku artean. Azalaren beroa zuretzat bakarrik sartzen da poltsikoan. Ezin dut ene oinazea ari batean bildu. Hiriko suteak urteetan itzali du gizakiaren askatasuna. Bestea suntsituen estetika antzuaren odoletan. Itxututa, aurpegiak eraiki ditugu, begirik gabekoak, eta oroimenik ez kaleetan. Galdu da gaur biharko gizakia.
Bigarren atala, liburuaren bigarren atala den bi poemak irakurriko ditut orain, aukeratu ditut horiek, eta etenik gabe pasako naiz hirugarren atalaera. Hirugarren atala agurrak betetzen hau. Beraz, orain bigarren atalaren bi poema bek irakurriko ditut. Ibai ertzetik noa zure begiradarekin, eskuek badute urteen epeltasuna, eta begiratu nauzu. Ene Espainetan otzikarak pauso bat eman du. Badakit hau amaitzen ari dela. Ene eskuak denboran zimurtzen. Ezin dut barneratu zure hutsak nola erail duen giza kontzientzia. Ideiak argiak eta bereiziak baitira. Gaua eta eguna nola, baina agortu dira ezjakintasunean, ezustekoan. Pasioak arrazoiari lepoa estutu dio, eta iturriaren tanta agortzen da historiaren eskuetan gaur. Baina denbora itolarria da. Gizakion eskuak zipristinduta utzi baititu zure errautsak. Atala honentzat aukeratu dut eta irakurriko dut, ez dago gaizki eta gogoratzea, Maria Zambranoren hitz hauek, Claros del Bosque liburukoak dira. Y todavía más, en los escasos claros de la historia, el pensar filosófico y el poético han creído que tenían que aventurarse a dar forma, determinación, a lo que se agita en lo indeterminado. Volver la mirada hacia el pensar del albor griego, al apeiron, lo indeterminado de donde la justicia del ser destaca todas las cosas que son por ahora, se entiende.
ezin da iragana ezabatu, ez eta ahaztu ere. Hilketak ez du sinonimorik. Itzalnearen bizitza zulo baten metafora da, amaiezina. Galderak ez du geltokirik. Traktoreak ez du haurraren amaren bihotza goldean sartuko. Putzu gorri batek lausotu du gizatasuna eta ahots gardena mikrorik gabe utzi du. Publiko egingo dut, lotxe ematen zian, hemen poesia bakardadean idazten da, irakurri ere bakardadean idazten da, eta hau, poema hau, oso bakardean idatzitako poema da. Eta Imanol Larzabal gogoan idatzi nuen. Denboraren bihotzak arnasten duen eitza, isiltasuna geldiaraziz. Badoa haizearen urratsa, badoa udazkeneko beste hosto bat urratuz. Eta badu begiradat ur jario bat, maitasun ileskorraren irria zapaldu duen unean. Eskuak intzatuta datoz. Bihar ospatuko dugu 10 urte armak hiltzea bideratzen zuten, eta espero dut hitzak ez dut esango betirako bakea, ze gure barnean behar bada ez dago bakerik, mino bai gutxinez besteari kalte ez egiteko aukera. Haurtzarotik ene hiriko kaleetan odolaren marko biziaren oihuak ene isiltasun geldia zuen. Nerabezaroan maitasunaren eta borrokaren hezkuntza baten zain. Indarkeria laino ikus ezin bihurtu zen, eta sotoan zure hilotza amesgaizto. Niretzat oinase isila, gurea, ez beste inorena. Zure bihotza hotz artean eskutatu dut heriotzari ihes egiteko. Eta arratsaldeko kafearen lurrinean ikusi zaitut denborari begira, bertan dauden iraganeko nostalgietan ainguratuta.
goibel nago, bizitza opari bat da. Kaleak biluzik daude. Hotzak besarkatzen nau. Eguzkiak hostoak estali du. Banoa haizearekin. Bakarrik ez du joan naiz basamortuko kaialdera. Eta bertan, bi arrainek agur esan diote olatu tantari. Ez dut ikusi limitearen amildegia. Bizitzak algaraz musu bat oparitzen didan bitartean. Bai, bizitza atzean geratzen ari da. Lagun izan dut haren melodia. Ez da nostalgia, ez da melankolia ere. Hiriaren erdian, espaloietan, hosto bakartiak ene bakardadea agurtzen du. Eta tabernan, kopa ardoan bustitzen ditut begiak, bihotza beratzen hasteko. Eta bitartean, antzerkiko azken txaloak amaieraren hasiera iragarri dute. Ilunabarraren ezpala ilargian gorde da, eta gizona etxeratu, nekearen nekez, ohe bakartian sexua eskutatzeko. Hori izanik bere errealitatearen ezkutuko lotxa. Uneak, isilaldiak, mai gainean dut ardo botila. Beiran ezin da islatu maitasun agortua. Egon gelan, atxeden lekua du zofaren bizkar minduak. Oroimenaren galdera, non zaude? Urrutiko ez dula ganbaran, ez da gauez eskutatzen. Biharamun amaigabean, eskaileretatik jaisten ikusten zaitut. Bihar ere elkar ikusiko dugu, Ilunabarraren itzalean. Eta amaitzeko nola ez, liburua nik bukatu nuen 2019an. Bai, bere osotasunean gero egon dira orrazketak eta amaieran Balea Zuriak eskaini didan edizio lan aparta. Eta ez dut esango jolas moduan, serio hartu nuen eta poema honen idazketa, joan den Gabonetan ene lagunei, Felipe, Pello eta Aritzi, aidetasunaren izenean eta poema honek bakarrik darama izenburua eta hain zuzen aidetasunari. Adiskidetasuna dago literaturaren ardoan. Bizitzaren kristalean poza islatzen da, naiz eta euriaren tantekin maitasuna ahuldu egiten den. Ez dago ahanzturarik minean, kanpaiak jotzen du, eta zuhaitzak urtzen ari dira. Ez duzuen egarrik egingo, besarkatuko zaituzte nire poesiak, eta baleak arnasa hartuko du.
Osondo, zorionak, izaren goiar nasa eta musikaren gora naia, ze uztarketa ederra gaurkoa, zorionak, Iruroi eta Juan Ramon, Nerea, Maite, mila esker zuen esku eta bihotz zabaltasunagatik. Azkena irakurri duen poeman, Juan Ramonek dio, besarkatuko zaituzte nire poesiak, besarkada horrekin. Esaten dizuegu agur eta eskerrik asko. Zuen bihotzez, zuen arreta eta laguntzagatik. Datorren hilabetean gaztelaniaz egingo dugu 3. emanaldia, Raquel Lanceros poeta izango dugu gonbidatu nagusia, Jerez de la Fronteratik. Hortxe izango gaituzue, beso zabalik, bien bitartean lagunok, bizi, mila esker eta agur. Eskerrik asko. Beste txalo bero bat. Nerea, Juan Ramon eta Maite López Las Heras. Eskerrik asko. Oso polita.